naiz, Miguel Altuna Institutukoa, Bernakoa, eta aurkeztu behar hemen berreireki proiektua berrikuntza irekian inguruan garatutakoa. Titulu osoa berrikuntza ireko esperientzia pilotua konformazio prozesuen validazio virtualeta. Titulu handi honen atzian dagoena nahi izan duguna izen da berrikuntza irekia sustatu enpresen artean eta enpresa talde batek piloto bezala gai konkretu bat garatzeko erabili. Ordan, lehenengo eta behin zer lan berrikuntza irekia. Bueno, berrikuntza irekia azkenean da kultura bat ideia nagusian enpresek edo erakundek dauken diseinorako edo edozer gauzautarako ideiak edo ezagupenak aberastu lehizkela, kanpora etara eta beste agente batzuk bere ekarpenak emunez edo gehituz, ez? Horre atzian daukan ideia da, ba, zer dan konfidentziala, zer dan norberana eta zer dan partekatu lekena. Orduan guk garatu nahi izan dugun ezen da, zela sustatu ideia hori, ez da? Orduan hortarako, lortu dugu enpresa talde nahiko handi bat, Amaika enpresen zuzen ere, Forja munduko enpresak, eta guztiek dauken erronka amankomun bat garatu dugu. Hain zuzen behen, simulazio numerikoa, edo simulazio numerikoa da, erramenta software batzuk erabiltzen diena, diseinuak eta optimizazioak hobetzeko. Da, erramenta nahiko komplexua eta atzetik lan ondizia daukana, lana saioetan, emaitzona lortzen eta bat. Buran hemen arazua zein da, enpresa bakoitza bakarrik ebili beharria, konpresiutasun horri aurre eginez, taldeka landu arazo horrek, ez? Buran, zela landu norberan gauza mantenduz, ba hori da guk sustatu dugu. Arduan, fen simulazioi erronkei aurrein jau talde lan honetan, bakutza bere ezagupenak, lortuz eta orduan banaka bakoitza lortzen dau hobetzia eta aldi berian beste erronka batzuk edo sortu lezke iniziatiba hontatik berrikuntza kolaboratiborako beste aukera batzuk sortzen dira. Orduan guzti hau indugu ari gaitzen hobeto esan da enpresa talde honetan ez dut aipatu bebai dago sartuta ikerketa zentroan eta unibertsitate bat Miguel Altunan gidaritzapean. Eta guzti hau gero nahiko dugu ekarri lanbide heziketara. Lanbide heziketan kontzeptu hau berrikuntza irekia oso baliagarria izan daiteke, bai ETASI, bai ETASIko erronka hobetzeko orduan, bai irakasleen artean, mintegin artean, bai beste ikastetxe batzukin gauzak garatzen eta da. Eta baita, hemen dugu bezala, beste enpresa talde batzukin beste gai batzutan. Unan guzti honekin ikusi duguna da gaur egun elkarbanatze eta kolaborazio hori aurrera eruateko berrikuntza irekian konzeptuak eta kultura barneratzea oso importantia dela eta horrekin lortuko dugula gu lanian egazen hainbat arlo hobetu eta pixkanaka aurrera egitea. Eta hau da,